Polizia grabatzea zure eskubidea da. Legeak onartu edo ez, zure eskubidea da. Ez dezaguna ahaztu. Poliziaren lana espazio publikoan eta lan orduetan burutzen ari diren funtzionario publikoak dira. Baina Mozal legeak berak, gainera, irudiak hartzeko eskubide hori aitortzen du. Mezu oker interesatu asko zabaldu dituzte botereguneek. Ezjakintasunak, kazetariok eta herritarrok nahastera eraman gaitu askotan ere. Behin baino gehiagotan, poliziak debekatu du irudiak hartzea, Mozal legearen izenean. Testu osoan, polizia grabatzearen inguruko zati bakarra dago, eta bertan irudien erabilpena aipatzen du, ez grabaketa. Hala ere, argi izan dezagun, Mozal legeak ez du irudiak hartzea debekatzen. Beraz, polizia grabatzea zure eskubidea da. Irudien ondorengo erabilera jakin batzuk zigortzen ditu legeak, baina oso modu ambiguan tipifikatzen du erabilera hori. Hau da, interpretazio ugari egin daitezke honen inguruan. Baina interpretazioak egiterako orduan, legeak berak finkatzen du autoritatea. Eta zer dio Mozal legeak izendatutako autoritateak guzti honen inguruan? Polizia grabatzea ez dela delitua. Yo le pregunto, ¿grabar a un policía en una manifestación, por qué me tiene que ocasionar una multa? Es que no es cierto. No es cierto. No, es que la sanción está vinculada al hecho no de que se grabe sin más, sino de que la finalidad de esa grabación sea ofender o poner en riesgo la seguridad del policía o de sus familias. Tenga la tranquilidad de la seguridad, de que si usted graba una actuación policial sin más, no por eso le va a ser sancionado. Sí, pero si la cuelgo en la red sí que me puede sancionar. No, porque usted tendrá ahí que identificar quién es esa policía, dar datos de su familia, etcétera, etcétera. Horrez gain, Soledad Becerril, Espainiako herritarren defendatzaileak berak, irudiak hartzeko herritarrok dugun eskubidea gogoratu zien polizia guztiei. Hortaz, polizia grabatzea ez da delitua, zure eskubidea da.